ahalduen bakoitzean bere herrialdetik atera eta Euskal Herrira etortzen da bertako euskalkiak ikertzera. Japonian Golden Week edo urrezko astea denez Euskal Herrian dabil eta gaur gurekin etorriko da kozinatzera. Hiromi Yoshida, japoniar euskalduna, izango da gurekin kozinatzen, bai, ondo entzun duzue, japoniar euskalduna. Kaixo lagunak, eguerdion eta Hiromi Yoshida, ongi etorri. Eskerrik asko. Ondo esan aldet izena? Ba, Yoshida. Yoshida, oso ondo. Bueno, ore bat zuen menizatia, eta aste berezia dakazue japonez, ez da? Golden Week, urrezko astea, ez da? Bai, bai. Eta ze topatuko deuan aste honetan? Ze pasatzen da japonen aste honetan? Ba, bueno, amarregenoko poraldia da, ba, eta jendea ba hori aprobezatuz, kanpora joaten dira, edo batzuk etxan geldituko dira, baina lasai. Baina lasai, ez teoria proietan. Bueno, ikusi zu, euskera oso ondo ditugula, japoniarra da, baina euskalduna aldi berian, eta kozinatzen zemuz moldatzen zea. Ez hain ondo. Bueno, gioza batzuk ingoitugu. Bai. Iteitu zu etxian, ez da? Ba, gure amak eta egiten zitu. Bai, Nik ez eta egiten. Zuk ez, mikatzi lamar. Ba, ikarrutzen ditugu. Bai, Baina etxean frigitzen ditugu, eh? Bale, etxean azkenengo ikutu eman, ez da? Hori. Bueno, gaur ingoitugu, zure amana bezain onak ez detuzte ingoituguna, baina saiatuko geha gure erara ingoitugu. Eta aldi berian, ba, Golden Week horretaz itzein, eta nola ez zure ibilbidea eta euskera nola ikasi esun, eta hori dana, badoz? Bale, zondo. Adi lagunak, ez moitu hortikak. Bueno, lagunak eta Hiromi, garatuko izuet pausuz-pausu, nundik noa ibliko gean errezetaiteko garaian, bale? Bueno, hemen dakauna prestauta da, ba, giozan barruan sartzeko osagaiak. Bai. Eta hemen dakau, asa, tipula, jengibria eta oilaskua. Bai. Ingo deuna da, hemen dikan laurdentxo bat hartu, bai. Egosi puntu bat eman, bai. Eta egosi ostian ingo deuna dena txikitu, bai. Eta oilaskoak inaztuko deu. Bai. Oilaskoa ere bai botako deu, tipula, baina tipula ingo deu aurrena, ondo erregoze, potxa indautziko deu, jengibre raiatua botako dio, bai. Eta gero ingo deu, oilaskoa, asa egozia eta baita tipula jengibrekin, dena naztu. Eta hori aberazteko ingo diouna da. Hemen dakau, sesamo olilua, ostrak, salsa de ostras, hemen dakau soja, eta sesamo tostatua. Bertara botako deu, dena naztuko deu, eta hori erabliko deu geho, giozak betetzeko. Bai. Giozak iteko, hemen dakau, irina eta ura. Gatza pixka botako deu, masa prestatuko deu, eta gero ingoituguna da, ba, estiratu, borobiltxua prestatu, bai. Osagaina gainean jarri, eta sartaian iten dira, prejitu pixka eta aurrena, gero ur pixka bota, bai. Utzi egosten, bai. Eta gero egostitako puntua jute zaio nian, bukatuko deu pixka tostatzen berriro. Bai. Tapa jartzen diogu ondo iteko, barroaino oilaskua. Bai. Eta hori, gero alineatzeko, bakizuek giozakin beti zerbait nun baiten untatzen dira, ez da? Bai. Ba, untatzeko, hemen ingo deuna da, saltsa bat oso erresa. Sojakin, mirin ospinakin eta sesamo olioakin. Bai. Hirurak naztu eta listo. Oso. Ados? Bai. Bueno, ingo deuna da, jungo zean masatxua prestatzen? Hori oso zare da. Oso zare, bale. Tipula moztuko zu? Hori bai. Bale, oso ondo. Ba, tipula moztu, kendu jozu emendikan sustraiana, baitare puntxa, bai. Lendea biziko geruza kendu, bai. Eta barrukua txiki-txiki ingo deu, bale? Bale. Zutan jartzeko berotzen. Eta, ze, zaila irutze zaizu masatxua prestatzia edo bai. Zer? Bai. Bai. Inoiz ez ezte egin. Inoiz ez ezte Bueno, beti zan behar du lehen da biziko aldi ere, bai, eh? Euskaiatzen un inoiz ikasiko hasi arte ere, ez da? Bueno, kontatu iguzu, nolatan iritsi zea Euskal Herrira eta ez Euskal Herria iritsi bakargan. Gure hizkuntza goitzi bera ikasi dezu. Nolatan? Bai, nolatan. Bai, unibertsitatean ikasen dara nintzela, bueno, linguistika ikasen dara nintzen. Bai. Eta, ba, zauzer, hizkuntza bat, oikoa ez den bat, aukeratu nahi duen. Vale. Eta urdu, egia esan, edozer hizkuntza berretin zitzaidan, ez oikoa baldin bada.
baino kaseridadez, ba, irakasere batek, ba, osatu nahi zuen euskeraz ikasteko taldetxo bat. Vale. Bai, horretaz enteratu ginen. Baina hori nun, Japonen? Japonen beretan, Japonen Tokion, Tokion bertan. Tokion bertan, bai, eh? Bai, bai. Osa, euskera dantzan dabil Japonen, ebai? Beno, pixkat. Pixkat, bai. Vale, vale. Eta bosuraken bildu ginen, bai. Irakasere horrekin euskeraz ikasteko, eta ba, oso ondo moldatzen ginen, eta klaseak ere oso oso interesagarriak ziren. Ba, guk ez genekien ezer euskeraz, baina irakasereak dana euskeraz eman nahi zuen. Bai? Bai, bai, bai. Hoi, Japonenan bertan, eta Euskal Herria ezagutzen zenuten, edo bakarrikan hizkuntza ezagutzen zenuten? Hizkuntza bakarrik. Hizkuntza bakarrik. Hizkuntza bakarrik edo, euskera izaneko hizkuntza existitzen dara, bai, berri horri bakarrik geneukan. Eta zenbat lagun sinaten ikasten hori? Ba, bos lagun edo. Bos lagun, dana japoniarrak? Bai, bai, bai. Bale. Bai. Eta asko kostatu zitzaizun ikastia? O bestiak baino azkarro harrapatu zendun edo zer? Ba, beste baino errazago ez. Beste bai, eh? Bai, hasieran oso arraro. Otsi du, ni jasoko dut hori. Oso arraro egin zitzen. Bai, eh? Oso arraroa. Zer da, Japonia erretikan oso oso desberdina da euskara. Eh? Bai, nik uste bai ez. Bai, eh? Bai, nola, hizkuntza gehiago egongo diare bai bertan ez da? Japonen? Bai. Ba, berretako hizkuntza da, ba, japoniera. Bai. Eta gero, Japoniako iparraldean, bai. Bazegoen ainuera izeneko hizkuntza. Ainuera. Vale. Baina hori azkeneko iztun natiboak, ja, hiltzan, orain dela urte batzuk. Eta ez dago iztun ikan guain, badekarrikan idatzita dago, edo zer? Bai, idatzita edo, haiek ezeketen letorarik. Ez, eh? Bai, dana hau zao. Osea, ez zion idatzita ezerrez. Bai, bai, baino gero, lingistak eta kunzeren aien gana, bai. Aiek daukate ahozko literatura kristona, bai. Eta hori dana grabatu eta idatzita daude, eh? Vale. Bai, baino ez dute hitz egiten, ja. Ez dago iztunik. Ez dago iztunik. Ez dago iztunik, baino... Azuk ikasi dezu hizkuntza hori? Ez. Euskara nio etorri zeunien hori ikastea eta hango ez dezu ikasi. Oize. Bai, baino badakite, gutxe gura behar morako hizkuntza dan, vale. Pentsatzen nun jakingo bai. Zendula fiskat. Eta... baino, bere burua ainutzat jotzen duten gazteak, ba, ari dira ikasten, eh? Ah, vale, baino, vale. Baino ez da eskoletan ematen, edo ez da inun ematen. Hori da, hori da. Vale. Bueno, eta orduan, hasi zinan euskara ikasten, ikasi zendun pixkat, baino zenbat arte ikasi zendun, honea iritsi zinan ian, jabazen eukin euskara zitze egiten normal? Ez. Ba, Tokion egon da, ba, gramatika eta... Bueno, ikasi dezakezu. Bai. Baina gero, hitz egiteko eta entzumen erantzeko. Bai, belarri jaiteko eta erantzeko, ez da? Ez dago horretarako egoki erarik ez. Eta orduan, ba, erabaki nuen, euskal gara etortzea, hobeto ikasteko. Bale. Eta Lazkauko barrenetek irako nintzen. Ope, eta bazparetzinen iruburu handi batea jun baizik eta herri txiki batea ondo ikasteko, ez da? Edo, barrenetek zegoerako. Antzeolako, bale, bale. Bai. Eta, bai. Zuendela zenbat hasi zinen, noiz hasi zinen, lehen dabiziko urratzo ematen, en Japonen euskera ikasten. Guendela zenbat urteia? Guendela urte asko, egon esango ezit. Mira bederatzeren, da larro gehieta... Bian. Jope, ni jaio baino lehenuo. ni jaio baino lehenua, zizinen orduan euskera zikasten. Vale. Eta bueno, eta han egon da, guendela zenbat urte etorri zinen barnategira. Mira bederatzeren, da larro gehieta... Zazpian. Larogeita zazpian. Baina orduan etorri nintzen, irabete bakarri pasatzea. Irabete txobat bakarrikan. Bai. Eta urtik bi urtetara etorri nintzen, ba, amarri irabete edo pasatzea. Bale. Aizu, hau handiegia die? Ondo, guen horrelain, hori alaukitxotan inda, listo. Bai, oso ondo. Laman handi jau hartu, igual, hobeto moldatuko zea. Oso ondo, hau dira zendu, bikain, oso ondo. Bale, eta orduan berriro etorri zinan, zehatikan, ikustezen nun pixka gehiago ikasi bertzen dula, eta etzi, Bai, mira. Bale, eta gero ze berriro gueltatu zinan area eta berriro etorri eta onola ibili zinan. Bai, orduan, ba, Lazkaun eman dituen guztira amaro irabete edo. Bale. Eta gero, ba, berlatu nintzen, mazterreko kursu batean sartu nahi nuen. Bai. Bai, ezkerarekin lotutako zerbait ba, ikerketa egiteko ez. Bale. Eta sartu nintzen, mazterreko kursuan, eta gero doktorado egiteak nintzen. Bueno, Tokion, hori Tokion, eh? Dana Tokion. Bale, dana Tokion, osondo. Bai, eta hori ikasketa bukatu eta hasi nintzen euskara klaseak ematen. Zu ematen besteei. Bai. Zu jaso zen nitun bezala. Hori. Ah, ze hona, ze hona. Eta zenbat ikasle eukizen nitun?
ikasle asko? Ba, desente, bueno, eske, asinitzen leku batean, unibertsitate batean asinitzen, ba, orduan, ba, ez daki zenbat, klase batean, bueno, klase bakarra zan baino, talde bakarra zan, ama boz, edo, zerbait? Ama boz lagun edo, ba, zeuden. Bai, eta orain, hiru lekutan. Eta hori da zure ogibidea, euskara erakustea, ozein da zure ogibidea bertan? Ba, ni irakaslea naiz. Irakaslea zea. Bai, baino... Zerren irakasle? Hizkuntzen irakasle edo... Bai, euskara eta linguistika. Eta linguistika irakasle. Bai, linguistika generala ero, esaten dut. Ondo, ondo. Eta zertze hau da, ikastola batian edo unibertsitatian edo... Bai, unibertsitatetan. Bale, oso ondo, oso ondo. Eta, honia, etortzean ian... Zer egiten dezu, beti birtziklatu itezia, beti ikasten dezu gehiago, edo ja euskara dominatzen dezu, ja? Inoiz ezet dominatuko, eh? Inoiz ezet dominatuko, mikatxe da mat. Baina, ozea... Earki dominatzen dezu, ja? Baina, onda... Nik erdera baino beto, itzete zuzuko euskaraz. Nik erdera baino beto. Ez dut. Onda, etorotzen ez, zea, ikerketarako datuak jasotzea. Zerren ikerketarako? Euskalki batzuk ikerketan ari naiz. Ah, guain ja euskalki, ja izia euskalki desberdinak ikertzen, eh? Oso berezia da, zatzuk euskera ikasten dezu, gainia euskera bat ikasten dezu batua, eta gero zenbat euskalki dauden, eromen bat izango da zuentzako, ez da? Bai, bai, hemen... Polita aldi beria, baina pixkat eromena bai ikasteko, ez da? Bai, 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 bueno, ikasteko edo, bai, ikertzeko, ikertzeko. Ikertzeko, bai, bai. Bai, bai, euskalki asko da, eta... Beno, eskaldera txikia da, eta gutxi zarete, baina ara ere... Baina, herri bakotxean euskalki bat itaia, eh? Bai, diarekto pira bat, eh? Nik esaten, nik zarauztara naiz, eta getaira jutegea eta bestera bat itzite due. Eta ondoko herria da. Ja, bai. Eta horrek zunditze izu ere bai, adibes, ikaragarria da, ez da? Hemen herri baten euskalki bat bestian... Bai, bai, erriz herri aldatzen dut. Erriz herri. Auzoz auzo edo. Bai, auzoz auzo edo, bai, meharra dago. Bai, bai, adibidez, ba, ondarri bin eta, zera, itxaso mundukoak. Bai, edo barrukaldekoak, edo... Bai, eta jarekoak, eta hiru mota omen daude. Hiru mota daude, herri berdinean, meharra dago. Meharra. Eta kanpotarrak etortzen dira, guri ikertzea. Meharra dago, eh? Bueno, lagunak, hemen, lehen da biziko urratza eman deu. Asa, egosten jarri deu, bale? Tipulare, esan dezu asko ez duzula sukaldatzen, baina edarki moitzezula bana, eh? Aio, txikate, handiak... Oso ondoin dezu, txiki-txiki eta txukun-txukun, eta dana garbi. Bale, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, ados? Bale. Eta zehazki jungo geha, mala esperara, Jurgiren gana, ezautzen deu, behin baino eta nion geha, eta gaur badak iztue, beak janari asiarrak eta asiatikoak eta olakoak asko dominatzitu, eta bagoaz ikastea bere gana. Abese kontatzeigun gaurkoan. Haupa, Joseba, da ikusleok, bueno, Jurgen egitanaz, hamen hau zue berriz, Malaspera txokoan, Miribillan, Bilboko auzo barrizetaniko baten, eta, bueno, bakurrin guberba, dumplingari buruz. Zer die dumplingak? Ba, holan esateko, ba, empanadilla batzuti ez da? Hore batega seginiko, sarrerako edo otarteko batzuk. Zer eskoaten ibarru beteta? Otarrainzkagaz, arrainegaz, oioskoagaz, txarrizegaz, okeliegaz, barazkizegaz... Da, bueno, gero munduko parte bako txien, ba, izen ezberdin eta, ozta? Hemen Europa mailan igual, Britannia handian eta Irlandan, diez ezagunagoak, eta, bueno, nire zukaldi beti Asiara joaten dales, ba, apurtxu bete Asian dekuz, ba, dumpling mota asko, ez da? Ba, Txinan dekuz jaiozizek, Indonesian siomaiak, guantunek bebai Txinan, gyozak Japonian, dangoak Japonian, okonomiakiak, batzuk dauz egazizek, bestatzu gozoak, eta gero, jateko era asko dauz, da? Batzuk, hamen gran bet, Britannian dizen, ba, erregozik jaten diaskotan, da Asian bertan, edo frijitute, plantxara, sopatan bebai, da, bueno, da, gure kasuen geurringo duguz, gyozak eta dimsun batzuk. Oiozkoa eta makaio erabiliku, eta horrek hasiko duguz, ba, bi dumpling mota. Geurre ingo guzenak dinsumek eta jozak, ba, diez, bi masa ezberdin, ez da? Guantunek deko arrutzie, irine, ure eta gatza, da honek, da jozanak bakarriteko, irine, gatza eta ure. Horrek ikuste oso apurtxu bete kolore ezberdin, ez da? Hori zaua da, arrutzie deko lez, gero, altzaki zapore ezberdinik sartun, etzeko dumpling ekin jebe. Hameteko, te asenarioa zeginiko bat, konkurso baterako, gero piper berdiega zeinikoa, txipiroien tinta baltzaga zeinikoa,
Bierrasko moten deu, masak eta bakotxak egietzien, baina, bueno, zabori eta biztera be politia moten deu, ezta? Gure lengo barrubeti da, oiozkoana, ezta? Zein jogu, ba, lehenengo barrazkizek apurtxu ez uestitu, berakatza, kipulie, porrue, zitake perretxikoa, eta bambu enbortxuek botatzaguz, da azkenengo tipulina. Oiozkoa, hori zuestite da bonien, otxitzen zitez, da gero oiozkoa gehiutzet, gordinik. Oiozkoa gordinik botata gero, enjogune da, ba, apurbete gozotu ez da, soja purtsu bateaz, sesan molizoa, da saki egaz. Hori dana gordinen naztu, eta gure barrubetia listo dugu. Guantun oblean sartungo dugu, gordinik oiozkoa, da lurrinetan negoziko dugu, 5 minutu. Zaitik 5 minutu, ba, gordinik dauelako da fresko. Dumplingak, asian die, eguneko jateko normal bat, ez da sasoiko gauzo bat. Baizik eta, ba, egunero edo astero jaten dan sarrerako bat da. Gero hortik atarako dugu, boniato puretsu batea zipingotzago azpikik, gure dinzume ganetik, eta ganetik espainola saltza zipingotzago purtsu betik, gostatzeko. Eta bigarren errezetik ingo dugu makaioa zeiniko jotak. Kasu honetan, barazkizek zuestitute dekotez bebai, piper berdie, porrue, asenarizo eta berakatzatak ipulie, otxitzen txitotez, makaioa gordinik apurtsu bete laukitxotan moztu, eta oin dana batera, da botatzagu bai soja, sake eta sesamo olioa. Tipulina purtsu egotako zagu, eta hori dana gure joza oblea barruen sartuko dugu. Akordeoi erara itxike, honepe lurrinetan negoziko duguz. Bueno, Euskal Herri mailan be, apurka-apurke, hone jatekoa be, gero eta ezaguna bati, ezta? Apurbet gure zukaldi be nazioarte mailara edo eroaten gabiz. Eta, bueno, nik egiten da apurtsu bet, ba, gure produktuekaz bertako jakizek prestatu, ezta? Baina, jota gero, atarata lurrinetatik atarata gero, frijitingo dugu zapurtxu bet plantza. Da gero, baina, gure txile gozo gazi saltziedeku, apurtxu bet garretik ipintzeko, da jozape, listo dugu ziren jateko. Bueno, Joseba, da ikusentzuleok, ba, gurko dumplingen gaize, esperote guztokoa izena, eta... Ba, beste darte arte. Ona ez, Jurge jauna, ona. Idazkakik hor, ba, erraminta asko, azkak asko ibiliaiz munduan, eta gila esan notatzen dek, eta goxatzen dek, eta goxatu arazten dek, garrantzitsuena. Bezarka da hondi bat, eta urren arte. Gurean jarraitu berdu. Betu hemen tipula ze itxura hartzen ari zaigun. Beste minutu pare bat emango jo gueltan, baina gero listo ukiko dugu, sartzeko. Hemen ebai, asadakau, huelta eta huelta. Ingo deuna da, atera, iragatzi, ur guztia ondo kendu, igual pixka zanpatuko deu, eskuakin, barruko urak eta ateratzeko. Hemen bota berdetena da, guain, jengibre raiatua, azkenengo ikutu eman, eta naskreta prestatuko deu, hemen dakau, sesamolioakin, ostren saltza, soja, eta sesamoakin. Eta zuk, leheno etxe atrabitu masatxo egiten, baina guain atrabituko zea luzatzen, ez da? Bale, bale, luzatzen bai. On, nats. Bale, baitu. Tabla kendu deu, honekin ibiltzeko lasaia gorrera, bale? Abai, abai. Orduan, hemen dakau guain orea. Ingo deuna da, irina bota, espeatzeko. Eta ingo deuna da, betu, neko piguña da, baino, ez da okuido ikan. Hemen, inbiar deuna da, betu, bolatxoak atea behar ditugu, bale? Bolatxo bat ateatzen deu, eta nahazu aurrena bolatxoakin. Eta bolatxoak uste gedeu hemen, hola, espeatzeko, irina botako jo, bildurri gabe. Eta behin, bolatxoa dazkaunian, prestatuta, gero ingo deuna da, ba, giozak lusatu. Bai. Igual hasieran ikusten zu pixka tensioa dakala. Ematen duzu horrela, bai. Horrela eta pixka jaso iten dia. Bai. Borun, pixka lusatu, erditik kanpora, erditik kanpora, erditik kanpora. Eta utziko dugu pixka reposo gehiago. Tak, eta gero beste puntxu bat berriro lusatuko dugu, bale? Bale. Ja puntxuan jartzeko, bale? Bale. Venga, hori zure kontu, lasai juniten. Eta ni hemen jumeren, jepa, hau koloria, ez zena izaiguta. Bale, listo eta. Bueno. Eta ikusi dut, guain, liburu bat eta guztiek arri dezula, eta hor dakaula maiganean. Asko peatzea alda, bota irina bildurri gabe, bale? Bale. Bota bildurri gabe irina, eta nabazu, betu, hola ingo dugu, baitu, truko bat ingo dugu. Ingoitu gula mostu. Obeto. Obeto, ez da? Bai. Bai, dudik gabe. Eta gero, ja, irina dakan nian tartian, eta joan beste peatuko. Gero hemen, hola mostu. Hau, handi gira. Ba, gigual du, gero soberan dakuz, irina jarri bildurri gabe, bale? Bai. Beste lapeatu ingo segudana. Bota, eta ahondit jabalin bada,
gero moztuko dugu. Bai, vale? Vale. Bueno, esan deuna, liburuzka bat ekarri dezu hori, bai. Zer liburu da zehazki? Hau da... Ba, nik ez dakit irakurtzen marra horiek eta ez dakit segartzen. Ba, zera, hor jartzen du, New Express Plus euskara. Baina, japonesez, euskera... baskuko esaten dugu baino. Bale, hor dut zera, euskaraz ikasteko liburua. Bai, Japoniako jendeak euskaraz ikasteko. Metodoa. Baina ez da iztegi bat, ez da? Ez iztegi bat. Ez da iztegi bat. Ikasteko metodo bat. Ikasteko metodo bat. Bai, bai. Eta metodo hori, zuk inventetatuakoa da? Bai, bai, nik idatzitakoa. Jope. Serie batean dago. Bai, orduan formatuak eta esan zelaten. Editorialak eta nundikana, gutxura eran nundik noa ibiltzeko, ez da? Bai, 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 bai. Ados, ados. Eta, orduan, zuk erakusten desunean, liburu horrekin erakusten desu zure klasian? Bai. Liburu hori daka edanak eskuan? Bai, hau, erabiltzen dut, baina horretik anaparte, bai. Ezke, hemen ariketa gutxe daude. Bale, hori da teoria asko, aditzak eta aitzak eta zetopatuko dugu hor barruan. Bai, ariketako ere badaude, baina klasean ibiltzeko gutxe egitea. Orduan, beste ariketa batzuk preparatzen ditut. Ados. Bale. Eta, nondik hasi zinen, zer ikusten zenun zuzala beharrezkoena erakusteko? Beharrezkoena, beno, pronunzia hauzkeratek hasi, eta oinarizko gauzak sartu, eta ba, horrela. Eta horrela, xe. Bale, bale. Ba, azteko, ba, zu eskalduna zara, bai, ni eskalduna naiz, eta horako elkarrizat. Euskeraz ez dut ulertzen, eta hain menzedez mantxoago itzein, da horako gauzak ez da. Bai, bai, azteko bai. Bale, bale. Ondo. Bueno, eta liburuz ez gain, badakite bai, itzuli dituzula euskerako liburuak japonierara, ez da? Euskerazko liburu japonierara? Bai. Bakarra, eh? Bakarra. Bakarra. Bueno, bat, ez da gutxi. Bat, bai, bintzen, nik ez da bat, pasa. Eta, zen liburu zan? Oia, nola zaten da, novela grafikoa edo. Novela grafiko bat, eh? Bai. Black is Beltza izan dekoa. Ah, bale, Ferminen, ha? Bai, bai, Fermin Muguruzak eta Arkaitz... Eta ingo duguna da, betu, pixketo betu ateatzeko betu, eh? Gure ez zuzun esplikatu, eh? Lehen da bizi borobiltxoak ingo ditugu horrela. Bai. Bale? Bale. Eta borobiltxoa iten deunean gero hobeto ateako zaigu, bale? Bai. Orduan, zuk hartu hau. Zugaizkilo. Lazai ez, elkaizki ez. Ez zuzun esplikatu. Artuko deu, ino horrela, borobiltxoa prestatuko ditugu, eta gero, borobiltxoa ditatikan, aia borobilagoak ateako zaigu eta hobeto ateako zaigu. Luna horrena zaiatuko gea pixkat borobilak iten, bale? Bale, ni borobiltxoak iten jarriko eta gero asa moztuko eta zartuko jotorrea, lasai. Baina nik uste nune bai beste bat itzuli zen duna hemen aintzinako liburu bat amazigarrenko mendekua, ez da? Bai, bai, azta da neukan, bai. Azta da neukan, bai. Bai, lingua baskonun. Hainbeste gauza inditu, Bai, lingua baskonun primitia, bai. Baina hori, nik bakarrik ez, nik eta beste lagun batek, bion artean egin. Bion artean, bale, bale, bale. Eta nolatan okurritu zaitun liburu hori en japonierara pasatzea? Ba, ezke, euskara literaturan, ba, lehen dengo liburu azan ez, hori publikatotakoa. Bai. Ba, ordu, ba, nire lagun norei, ba, asko gustatu zitzaion. Eta ilusio entzizuen liburu hori hartzea, ez da? Bai, bai, bai. Bale, bale. Eta, bai, badakit, japoniako liburuen bat euskarara pasadezula, ez da? Hori bai, bai. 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 Zer liburu izan da? Ba, Takiji Kobayashi izeneko idazorearena, bi nobel motzak, liburu batean sarrututa, bi nobela motzak. Eta euskaldunok asko irakurri dugu liburu hori, edo ez? Ez dakit. Ez dakizu. Bale, bale. Eta gero, poesia liburu bat. Poesia liburua ere, bai. Bai. Bale, hop, Bai, baino, eskaldun, lagu eskaldun baten, laguntzan diarekin, Bai, Bestera ezin ezkoa izan zen. Bale, bale, bale. Eta bai esan die, rakugo emanaldiak ite ituzula. Bai. Zer da hori zehazki? Bai, rakugoa da, Japoniako ahozko tradizio bat. Bai. Orain dela larreun urte edo sortu zena. Eta motza dira, obra batek, hogei minutu edo, mabos minutu. Bale. Irauten du. Eta kontarariak, paper guztiak egin behar ditu. Bai. Eta behak inbertu paper guztiak. Bai, bai, bai. Eta eserita, eserita kontatzen du. Eta parri pixkat egiteko. Bai, oza, ze tipo, oza, humorezkoak dira orduan. Humorezkoak, bai. Humorezkoak, bai, bai, bai.
Ona. Eta emanaldi horiek noiz eta nun emateitu zue? Ba, ni ona etortzen naizenean, eta vale. Nik ez dut kontatzen, ne? Ni ekoizlea eta itzultzailea naiz. Vale. Zai horretan, ne? Eta nire lagun batzuk, ba, iru neskak kontatzen dituzte. Ah, vale. Ba, antzerik imundan ibiritakoak. Vale. Eta esatezu parreara zigo, guri irutu zaigu japonierak oso zerioa zeatela. Ez zaizuela gustatzen nahi beste txantxetan eta olako lelokeritan ibiltzen, baina hori ez da, hola, ez da? Ez. Guri gustatzen zaigu parra asko egitea. Bai. Bai. Tontak ere egitea ere, bai. Tontak ere egitea ere, bai. Ze garrantzitsua dan. Parra egitea eta tontak ere egitea, ez da? Bueno, hemen txe, ikusen zuen, nola igean, giozak azabaltzen, eharrakiten egea, baina lasa izatika, gero, lusatuko ditugu pixka gehiago, jarriko ditugu finak, zak, giozak fina, ikusen zuen, nola ia beste argila ikustean beste aldian, hola izan behar dute. Eta gero, borobilak iteko, bikainak, ingo deuna da, betu, hemen dakatena, betu ez dakaten hemen. Hemen dakat, nia, mosteko, era mordotara. Eta guk, erabiliko deuna da, badibidez nik usten dut, iritsiko gehala... Hau baino, pixka eta hondi ego. Ni usten dut horrekin ingo deula. Horren, lusatuko ditugu guztiz horrela. Eta ingo deuna da, ja, horrela moztu. Eta ukiko ditugu prestatuta egiteko. Ondo? Bai, oso ondo. Oso ondo. Bale, ba horrela, xe. Jungo gehan da, hau edenak prestatzen. Eta ingo deuna da, beste bideo batea jungo geha. Ados? Bai, ados. Ados, bale. Ba, zehazki jungo geha, hau iten deun bitartian. Orozko año, Orozko gure saiongoa, Felix Muguruza, ez hautza aldezu. Ez, artista hautza da, eta kontakizun asko dazki, eta guri beti kontatzizkigu. Eta gaur, kontatuko igu, maiatzak bateko, historien bat. Hor uste izuet beraekin, gu hemen gelditze geha, gioxa txukun-txukunak iten. Guantxe arte. Eguerdion Joseba eta Zukal Herritarrok. Gaurko eguna apirilaren 30ra da, eta zer dauka egun horrek, bihar maiatzaren lehena izango da. Maiatzaren lehenean, bazegoen ohitura oso polit bat Orozko eta inguruen horretan, ez? Horregatik etorri gara Orozkora gaur ere. Eta bazen, maialen, maiatzlen, eguna zelako, maialen, eguna, esne eguna. Esne eguna, egun horretan esne hartu bazelako. Eta egun horretan hartutako esneak bazituelako ahalmen berezi batzuk. Batez ere, zendatu egiten zituen, sarna, buruko minak eta horrelako gauza guztiak, ez? Hori zergatik, seguruenik izango zen negu osoan metatutako jaki guztiak etorrela agortzen zihoazelako, ez? Eta goze handieneko unea zen. Eta ezinean, gehiago zizutenean ja, esne hori hartuta, segurenik bere biziko gorakada eman gozien, ez? Targatik lotuko zuten zera horrekin, eta maiatzaren lehenengo eguna markatu zuten horren mugarri bezala, ez? Nola nahi ere, magikoa zen esne hori. Gero beste goza bat ere zebazegoen egun horretako esnea kentzen zuela sarna. Kau, eta gero jakin esan dut irakurrita hauntzen erneak ere badituelako gaitasun batzuk, eta sendagai moduan ere erabiltzen dela gaur egun ere, eh? Ez horiaz izatean izaintzeko, eta segurenik zerikus esango du. Gero bestetik ere, baserrietan oso ezaguna da, sugea joaten zirela, korta barrura sartzen zirela, eta zutik ipintzen zirela, eta behiei errapetatik hartzen zietela esnea. Egiatan, inorkez dukuzi, baina beti hurbileko referentziak ematen diote, sinirgarritasuna transmititzeko. Are gehiago, ni umean nintzela ere gogoratzen dut, andra batek nola kontatu zigun, mutil bat geratu zela lotan mendian, kontu zibili behar genuela lotan ergeratzeko mendian, ez? Zuge bat sartu zitzaiola barrura, eta ezin zutela atera, eta gon zirela hilabetetan, batek esan zuen arte. Hori ateratzeko, onena da, loaren itxurak egitea, eta kanpoan ipintza plater bat esnearekin. Eta orduan, haulan egin zutela, eta apurka-apurka atera zela zugea, eta gero joan egin zen, behin azetuta esnearekin, joan egin zela. Eta gero, amaitzeko, badago beste ohitura bat Euskal Herrian, oso ezaguna ere bai, belarriko mina ditugunean, hori sendatzeko erabiltzen zen emakumen esnea. Titia bularra ipintzen zuen belarrian, tanta batzuk bota, eta horrekin oso ondo sendatzen zela diote. Are gehiago, badakigu testigantza daudelako, hori joate zela etxez-etxe sendatzen, ez? Beraz, esnera guztirako emango du, eta batez ere bada... Gure elikagai primitiboena da. Gure lurra huetan eta basoetan biziraupena bermatzeko esnea izan dugu jaki nagusia. Bueno,
Eta ez kontatu inori, baina euskaldunok ez dugu odol gorririk edo urdinik, ez noble bezala, gu odol zuria dugu. Esnez betetako herria garelako. Atzean dituzu ardiak, zer izango ginateke euskaldunok ardirik gabe ere bai, ez? Bueno, eta ja hemen gaudela erakutsi behar dizuet, ontzi hau, hau bada kaiku bat, zurez egiten zen, esnea batzeko, ez? Ematen du galduta dagoela, baina orain dela mende bat, gorbei aldean ere horrelakoak ere bat zeuden, ez? Zurezkoak eta barruan egosteko sartzen ziren harri batzuk, ernea harriak oso bero, egosteko hor zegoen ernea. Beraz hau ere gure kultura da, eta zaindu beharreko kontua. Bueno, ikusten duzuenez, egun guztia dira berezia gure kulturan eta beti dago zerbait ikasteko. Beraz, osasuna eta gora Euskal Herria. Feliz jauna, artista utzaiz, eh? Ze hor edan, eh? Feliz entzutia, eh? Mila, mila esker, Feliz, besarka da handi bat, eta bakik, irrikitan gaudela, zuri entzuteko une oro. Eunero entzunga genian hiri historien bat. Besarka da handi bat, eta urren arte. Hemen gurean jarraitu behar dugu. Hemen indituguna da, behitu, eh? Horetxoak prestatuta dazkau, indituguna da, trapo azpin jarri, zeatik amestera, lehorten junten dira, eta gero ezin de bondo itxi. Eta egin behar duguna dagoen, bete garria ondo-ondo pestatu, barruan dihuana, eta aldi berian, betu, saltxa hori jarriko zu martxan, oso erresa dala, betu, hemen emango zut, hola, hola gero ontzi batea botatzeko, erresago botako dugu. Hemen inbiarrezun bakarra da, bai soja saltza, bai ni nospina, bai. Eta olioa botaz esan buena, bale? Bai. Naztu eta listo. Eta gero, hau bukatzen detenian, segituan hasiko geha bilok betetzen bai. Diosak, bale? Bai. Venga, hori zure kontu, eta ni hemen inberretena, esan dizuten bezala, hemen laga deu, baina behitu barruan bendi nola da kanura. Ordu ningo deuna da, eskukin zanpatu bildurri gabe, sardezka batekin baldin bada, igual hobeto berua baldin bada, oh. Baina inberdana da, ondo-ondo zanpatu, barruan dakan ur guztik, behitu, ondo ateatzeko, bale? Ez deuna igurikan hor barruan. Orduan, zanpatu deu ondo-ondo, jarriko deu hemen gainean, kenduko jou. Txorten hau, pixkat, eta bestean txiki-txikin da, barroa. Bale. Eta, bagoaz hemen, txirrikitxabaka. Hau, dena bota. Dena bota, bai, pixatuta bai. Dakau eta dena bota. Zuek asko erabiltzen dezue, sesamo olioa? Bai, nik bai. Zu bai, bai ezta? Bai, bai. Ze olio mota gehiago erabiltzen dituzu gango zugaldian? Han, ba, olibana. Olibanare bai erabiltzen da? Bai, eta gero, nora da, eguzkiro ere, lorea ere. Ekiloriana, bai, bale, eguzkiro bai, oriana, bale. Arrozan ere bai, eh? Arrozan ere bai, bai, bale. Bai. Bai, asko daude bai. Asko daude. Mm. Eta soja, gonea etorri da, eta guri asko gustatzen zaigu gure bai. Han sojare bai asko erabiltzea, ezta? Salsa de soja. Salsa de soja, bai. Bai, asko, asko. Asko, ba, egunero. Egunero, ezta? Egunero zerro baita. Gatza bezala guk, ezta? Ia, ia. Ia, ia, ia. Ia, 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 ia. Ona. Bueno, eta hemen etorri gea, aste honetan dala Golden Week, astea. Bai. Eta... Kontatu zehazkian, esan dezu, ba, jendia oporreta juteala, lasa jartzen dula, baina esan da egoten ekitaldikan edo kontzertuak edo gauza. Ez da gauza berezikan egoten bertan? Ba, kontzertu batzuk eta bai, baina gauza berezirik ez, eh? Ez, eh? Ez, que Golden Week da, hor, kaseridadez, jaiegun batzuk juntatzen dira. Bai. Bai, horregatik, ba, dana bat, batera egin eta... Piskate oporraldi bezala. Oporraldi txiki bat izan, da, listo. Aprobetsatu ez da. Bale, bale. Eta jendiak zeiteu, zu esan duzun bezala bidaiatu, eta gero gauza lasaiakin, edo zeiteu, ora, zerbait ditena, oso zerbait jan, gu gaina gustatzen zaigula zukaldea, ze jatea azte hortan. Bai, bai, bueno, ez dago Golden Week horretan jateko janari berezik, bai, baino, nora, amarrekenoko oporra diren, bai, igual batzuk, ba, jatetxe hon batetara hongo dira. Vale. Bai, paskari obeago bat egitera vale. Hongo dira. Ta... Zose berezi jein, ez da? Oida, oida, oida. Vale, bai, bai. Vale. Urtero tortezia urtero, urtero? Edo... Bai, bai. Bai, eh? Bai, bueno, pandemia garaian bai, ezin izan, or, baino, baino bestera bai. Urtian behin, hoge jotan etortezia? Bai, normalean, ba, bi aldiz. Bi aldiz? Bai. Ze fetxatan etortezia? Ze, nun etortezia? Ze fetxatan. Bai. Ba, normalean, ba, martxoan eta irailean. Irailean edo martxoan etortzen. Ba, normalean, eh? Bale, ba, normalean, bai. Ontan apilean etorri da. Claro. Ez da zer gertatzen. Eta zezan bihan nizun, honea tortzean ean, ze, dakazu ja hemen betiko lagunak edo zenekin elkartzea o nun eotezea? Ba, Gipuzkoan. Gipuzkoan eotezea. Bai, Gipuzkoan, vale. Urolakostako herri batean. Vale. Nun, Urolakostan, ni gertu nabil orduan. Bai, Azpeitian. Azpeiti, xien. Bai. Orduan,
Azpeitixen ezea, azpeitia. Azpeitia. Azpeitien, azpeitien. Azpeitien. Eta e hori ere baizuri gehatu altzaizu, eh? Etxi eta, bueno, txali eta... Saiatzen naiz batua zitzeiten, eh? Saiatzen zea batua zitzeiten. Baina, gipuzkeraren kutsura bai beti izaten. Det. Ados, ados. Dut, bueno, dut ez etxaten, det. Det, ados. Hemen gauza bat ingo dugu, eh? Beitu, eh? Hartu zuke bai bat. Nik ere bat hartuko, et? Bai, hori bai, hartuko dugu, eh? Ura, bai, ez da erresa, eh? Ura hartuko dugu pixkan lehortzen nahi diata. Eta bastarren emango jau gehiena, bale? Bai. Buelta guztian emango jau. Eta gero ingo deuna da, ez hartu gehiagi. Baitu, hau prestatu deuna, komen izatea ordu erdi bat eukitzia hor pixkat marinatzen ondo etortze zaio. Bai. Gaur, zuzenien ingo dugu, eh? Baina ondo etortze zaio. Ingo deuna da, pixka jarri. Zatik, bestela gero ezin da ondo itxi. Claro. Jarriko dugu pixkat, eta gero, betu, pixka baino, pixka, pixka, porque bestela hain txikiak inditugu gaina borobilak, gero ez daigula itxiko. Artu hau, eta junbergea izten. Hau, arte bada ondo iztia, ez da? Eh? Zuramak ederkin gozitun, ez da? Bai, bai. Tokatez izte izuen zuen ere bai itia? Bai. Bai. Bai, baino oso gaizki egiten. Benetan, ze ba, irikite altzian gero. Ez que, ez daki, forma politia ez nartzen ikindakoak. Eta amatxok oso politak egiten zuen, ez da? Bueno, nire polita ez detin. Baina, bueno, goxua ingo dugu, ez da? Bai. Polita ez, baina goxua, bai. Bale, hemen juntziko ditugu horrela. Eta denak inbiar ditugu, banaka, banaka. Venga, hartu beste bat. Borrotxatxokin bueltan eman. Hemen da kasula, bai. Hori. Eta nire bai beste hartuko. Eta aldi berian, hau martxan jarriko dugu. Eta, bueno, kontatu guzu, ordu, nena etortzen zean nien eban, ze gauza gehi egiten dituzu, ze gustatzen zaizu itia Euskal Herriera etortzen zean. Oso, ondo, nik emango diot, bai, eskerrik asko. Ba, lagunekin txikite hori bili. Txikite hori de aldezu, bai, eh? Gustatzen zait. Ona, bai, bai. Ona, ona. Bai, bai, bai. Ona, ze, ona. Eta, bueno, txikite hori indageo, ze, sozidadia bazkaltzea, eta holako gauzak bai gustatzen zaizu, edo ze egiten dezue. Bai, sozidadian, edo itxean, edo... Ba, tabernan edo ba, lagunekin. Lagunekin, bale, bale. Ona, ona. Eta adibidez, ze janari gustatzen zaizu? Ez dakiz pintxotan eta ze janari mota gustatzen zaizu jatia? Ba, nahi gustatzen zait, adibidez, arkumea. Arkumea, saieskia, esatzea. Jode, arkume saieskia, gauza goxua, eh? Eta, zea, gauz asko dazkan ensaladak. Aizala, baino gauza askokin ordu. Bai, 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 gustatzen zait. Vale. Eta adibidez, ze gustatzen zaizu itia etortzen zanean? Ez dakit ondartza gustatzen zaizun gutia, omendira, edo pasiatzia, edo... Bai, pasiatzia gehien bat. Pasiatzia gehien bat, eh? Ondarretza jute ez zain gehi gustatzen. Ez zaizu gustatzen gehi terrazan. Ondarra ez zain gustatzen. Ondarra ez zain gustatzen, ez, eh? Beitu egitea zango izute, eh? Nire zarauztara izan da. Bai. Ondartzan onduan bizi naiz. Bai. Eta hena izo zu ondartzalia, eh? Ara? Get jo gaten izmaleko jan, ondartza maino. Bai, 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 bai. Bestela, gero bakizu, biaztartetan, abestia, eta dana ondarra sartuta. Bai. Eta hori, nire gertatu zitzaiten behin. Naparroa juten itzan. Bai, hau bai. Bai. Eta han lasto mordo bat ikusten nun, lastua. Bai. Ni lastoa gotatzen nola, pum, buruz, da txoruan egiten, da. Bai. Ta hango jendia izatezin, baino, zuzeitezu lasto eta gotatzen. Ta zan nire nina parrei, ba, zue gondarre eta gotatzen zeaten bezala. Naparrak, itxaso aldera etortzen direnean, horra. Hortza, hola, ibiltzen dira, bai, eta guk gero area, gute gero, bai, perretxuk, guk area perretxuku bila, eta behar egonea ondartza. Bueno, eta japonieran eta euskeran artean baldago antzekotasunik, baldago zerbait? Bueno, ba, itzen orden batzuk bai, adibidez, ba, ni Hiromi naiz, japonezez ere, orden orden zaten dugu. Bale, bale. Baina, bai, adibidez, gazteleraz beste aldeak esate dela, euskeraz eta japonezez orden berdinen esatea. Bai, baina esaldi batzu bakarrik. Esaldi batzu bakarrik, bale, bale, bale. Eta, adibidez, badakit euskera ez dakigulare bere oinarrian nundi datorren, japonere antzeko zerbait gertatzea, ez da? Bai, bai, japoniereren jatorria zer den ez dakigu. Ez dakizu, eh? Hoi da. Bueno, hemen, hau egin goitugu nada, behitu, eh? Jarriko ditugu denak, bera-beira. Ingo ditugu, prejitu. Batzuk iten due, bakarrik behitikan. Beste batzuk, behitik, albo batetik eta bestetik. Hiru aldetatik han prejitzen due. Gu ikusiko dugu, nik usten dut, hiru aldetatik jende guztiak zeiko gehiago kurruskario gelditzea lako. Baina ondo da hori bai, behikoa kurruskariotia eta goikoa xamurrare bai, ez da? Bai, bai. Zue nola egiten dezue? Nik alde batetik bakarri. Bakarri behitik an? Bai. Bagaurro lehen godo. Bagaurro lehen godo, zue zela. Bale, eta hori bai. Hemen txe. Bakarra faltatzaigu.
Ba, ze ondo goazen. Hemen. Arki, hartu ezu ritmoa zuk, eh? Ondo. Notatzea, eh? Zailola, genegi gustatzen dite, baino ite ditu, eh? Zalda, ala. Ezku garbitu nahi bazu lasai. Abai. Vale. Hau utziko deu. Eta sobratu zaigu, baina gero masa gehiago badakau eta prestatuko ditugu gehiago. Eta ingo ditugu gehiago. Vale, oso ondo. Haure bai, horakazu trapua. Ezin hobe, eta etxian zuk. Zer plater kozinatzen dituzu? Zein dia zuen etxeko platerri zarrak edo? Zer gauza prestatzen dituzu? Adibidez, egunerokotasunean, zer jaten da gehiena? Ba, arroza. Arroza, hori da guretzako ogila bezala, bai, hori da, hori da, bai. Arroza beharrezkoa dugu, bai, baina gozaltzeko eta ogia jaten dugu. Gozaltzeko ogila ere bai, eh? Baita. Bale. Nik bai, egunero ogia jaten dugu gozaltzeko. Eta zezan bihar nizun. Bueno, hola ingo dugu, eta guen ja pixkat ikustezu, eta ostatzen nahi diala azpitikan, eh? Ah, oso ondo. Ikustezu, oso ondo, ur pixka botako dugu, ez da? Ondo ade al naiz. Esan, ez baina ondo iten, eh? Guen, ur pixka botako dugu, eta gozaltzen utziko ditugu. Vale, horrela xe, eta tapa jarrita. Vale. Bueno, eta adibidez, ze jaten da egun berezitan? Gu harkumia eta oliaskua, paella, holako gozaite du igandetan. Zuek zeiten dezue? Igandetan, ba, arrain gordinak. Arrain gordina? Bai, baina hori oso errazata. Erosieta, bai, baina garrita. Baina hori bakarrik ez, eh? Gero, ba, gure txan, enzara dasko jaten du. Enzara dasko, bai, esan deten da, gaz asko kindakoa. Bai, eta gero, ba, pasta ere asko jaten dugu. Bai, pasta asko, bale. Bai, espageti eta gozaten zaigu. Eta gero, baina arraia ere, bai. Arraia, eta arraia gordina jaten zuen ia beti? Hore, bai, iten dezue labian, iten dezue bixatuta, eta bezera askota, ez da? Bai. Eta kroketak ere, gozaten zaigu. Kroketak ere, bai. Bai, guk kroketak, Japoniako kroketak dira, zea, patatakin iten dugu. Patatakin iten dezue? Besamerekin baino gehiago, patatakin. Bale, eta patatak gero aberazten dezue, osagai desberdinekin, eta gero hori arrautza irina eta prejitu. Horixe. Gero iten dezue, panko kurruskariak usten dituzue oso errebotxatuak, eh? Bai. Ondo. Pikantia, asko gustatzen zaizue etxian? Aneri bai. Zuri bai. Bai. Beitu, ura evaporatu zaie, beitu ze xarma. Oain, aberre zeien peatu, beti Nikola itei, golpezito batzuk. Aian, azidia soltatzen. Ez dana soltatzen. Ezin indar gehiagi, baizik eta hartu espatulatxo bat edo zerbait, duetu zuaia itxalingo deu, eta hola pixka moitu, lagundu pixkat, baino ez puskatu, eh? Ez dela geho pena, bada, puskatuta, ez da? Zatik inin berda saltzan ondo untatu, eta gero ondo jan. Bale, eta guen esango, jende esango, beitu, emateu erdi gordina daudela kanpotikan, ez da? Baina beitu, azpitikan nola dauden, eh? Ondo markatuta, ez da? Horrela bihar dute, ez da? Bai. Venga, nia, ondo, japonez batean bai ez esan dugu oso ondo, bikain. Bueno, ingo deuna da, hemen txe. Hau, jarriko deu saltxa jartzeko. Hemen ingo deuna da, giosakatea. Jarri hemen abazu saltxa, hau zu jarri hor. Hemen ingo deuna da, giosatxuak huelta guztin jarri. Gero, hoxe erdilean. Eta... Eskerrik asko gurekin honea etortzeagatik, eskerrik asko gure hizkuntza Japonen erakusteagatik, hori ez da herrialde askotan gertatzen, eta lagunak, hemen behitu. Pena emate izuek ez ikustia beste aldiak ze polita dauden da ze dotore, eh? Baina, bueno, hemen jarriko ditugu bera beira, jarriko deuna da hemen saltxatxua untatzeko, hauek, kubilo, jango ditugu guantxe, bale? Eta ingo detena da, hemen, perexil pixka gota, baina usten dut honekin nahiko dala, horrela, xe. Eta pixkat, ba, plater japonez ere arginan hori ikutu da, jarriko jo, perexil pixka gotako jo pikauta, dale? Ondo. Bueno, eta lagunak, bestei gabe, gu hemen izango gara bihar berrize, eta zuk, zin bihar dezu egun hauetan, hemen? Ba, gaur, zestora jongo naiz, zestoko izkera ikerotzeko datuak biratzera, eta... Gelditu gau, zelan eatortzea gainea zure bai, eh? Bai, iran pixka bat eta gero ondo pasatzen dira. Giozea, txikte guai. Bueno, launak, hemen txe, elkarrekin inditugun giozak. Eta hemen txe, bakizue, japonez ba aldau ikastia liburu honekin, o bakarrik euskera alda ikasi. Guk alde guau hartu eta japonez ikasi. Ez, urtarako ez bari. Bueno, hori burrengo liburua prestatuko, hori burrengo. Agur, launak. Agur.